Ongi etorri eta eskerrik asko Euskal Herrian inoiz egindan ariketa sozial bateratu eta jendetsuenean izena emango zuen guztioi. Zorionak benetan danoi. Hizkuntza ohiturak oso errotuta dauzkagu, oso errotuta egoten dira kasu askotan, eta horrek aldatzea ez da erreza izaten. Ohitura horrek aldatzen lagundu nahi dugu Euskaraldia ariketaren bidez. Horretarako sortu dugu Euskaraldia. Plazentziako kasuan, 11ako osatu da bezen ahobizi eta belarri prestek, ekin dautxe jada beren rolak bete eta ingurukoak aktibatziari. Eta ontxe segidan, gora igoko dia batzuk, da kontauko zue zelan doian gaur egun, ontxe momentuan, beren esperientzia. Beregan aldaketa undisak egon dia, asko gainera, batezbe konturatu naiz, nahi neu errespetatzen naizela, eta bestiak be errespetatzen ditutela. Eta, bueno, ikasi dut be bai, hainbeste maitxe duten nire hizkuntza, nire ama hizkuntza, mimatu bia dutela, ez? Mimatzen eta zaintzen. Eta, bueno, hortan nabil, jardun. Eskarrik asko. Bueno, pues para mí es una razón para poder aprender un poquito más de euskera, junto a más no, o todo. Me parece un tema interesante y creo que todos deberíamos participar, todos y todas. Y creo que va a ser positivo y como dicen por ahí, creo que nos va a unir. Con lo cual, os animo a todos y a todas que entréis y juguéis a esto tan divertido que va a ser divertirnos en euskera. Eskerrik asko. Para mí es una experiencia que espero que me la hagan más fácil todos los AOBISIS. Porque es una experiencia nueva y dura. Creo que va a ser duro. Bueno, ni pixkat urduri nau eta ez zuen aurrian bakarrikan berbaitxi harren. Bebai urduri nau, esperientzia berri honen aurrian ze gauza berri ezagutuko ditugun eta ikusiko ditugun. Espero da zuek gu bezain beste disfrutatzia, kreston ekipua indo, eta zuekin bebai herrixan goza huingo dugu. Disfruta! Oin, aholku batzuk emango dozkuez 11 egun honetarako. AOBISI, belarri prest, erakutsi txapa, arrotasunez. Lagundu deixogun elkarri. Euskeraz egingo dugu. Lotxarik, errurik eta zalantzarik gabe, noski baietz. AOBISI, eutzi euskariari. Belarri prest, eskatu euskariari dakixanari. Eskatu, eskatu eta eskatu poliki berba egiteko behar badozu. AOBISI, bastartu aurreritzisak eta eutzi zure erabakizari. Lehenengo berdia, beti ez dakizakenakin be euskeraz. AOBISI, belarri prest, hizkuntza ohiturak aldatuko doguz, merezi dau. Belarri prest, zure euskeria da euskerarik onena. Ondo badakizu edo gutxi badakizu erabiltzeko aukera bikaina daukazu. Eta Euskaraldia gizarte eratzeko egin daben lana eskertu nahi die antolakuntza taldeak gure. Jatorri mesedez, elkarte eta erakundietako ordezkari bana, holtza gainera. Bueno, Euskaraldian esan dako moduan Soraluzen 550 pertsona gutxienez izena eman dugu. Tatu basia blokea uta dago, ez dako segundu zenbat. Eta guzti oneri eskerrak izan da, bai? Mila esker. Amaika! Ama! Bederatzi! Zortzi! Zazpi! Zer! Bost! Lau! Iru! Bi! Bat! Bueno, hemen ideia zan zuziri bakarra izatea, baina bosto, sei, okiko. 11 letra, AOBISI, belarri prest, eta 11 egun aurretik.
gehiago deitzeko. Listo, Euskaraldian gare. Orain, iazko abenduan iruan, Euskaraldia aurkeztu genuan bezala, kantuz bukatuko dugu ekitaldia. Danala horretik pare bat ohar, apuntau agendan, datorren asteazkenian, Kafia eta Berbia gune irekia izango dugu Plaza Barrixan. Egunotako bizipenak elkarri kontatzeko, zalantza galdetzeko eta abarrerako. Bosterdietatik zazpiretara izango da, esan bezala, datorren asteazkenian. Nahi dugunean etorri eta nahi dugunean joateko aukera eukiko dugu, ordu terdi osue egon biharrek eukibarik. Eta abenduan amaostian, amaika egunak pasatzen ditugunean, Euskaraldian parte hartu dugunok batuko gara, ariketak eman daena komentatzeko, partekatzeko. Ahobizi eta Belarri Prest izango gara amaika egunetan. Eta zer gertatu da, zelan bizi izan dugu, jakina izango dugu bakoitzan aho eta belarrien bidez. Elkarri kontatuz. Bueno, eta beste barik, ba, kantatu dugun dano batera, ariketariekin, aupa Ahobizi, eutxi euskerari, aupa Belarri Prest, eskatu euskeria eta gozatu. Aupa zuek! Eskerrik asko! Bestean, bestean gehiago.